Eguerdion, ongi etorriak fededun ok. Jainkoa gizon egin dela esatea, gure salmaben bideari ekin diola esatea da. Gure ondoan, gurekin ibiltari egin dela esan nahi du haragi hartzeak. Ez da oiturakerian, betikoan landatua gelditzen gizabi heldua. Etorkizun hobe, berezi eta jakin baterako bidea hartzen du. Eta bidea ekin ez norabiderik gabe, helmugarik gabe. Ondo pentsatutako helburua jakin batzuetarako asmoz, askapenerako martxan jartzen da gizakia. Ibilbide horretan, jainkoa gurekin dator Jesusengan. Jainkoa da etorkizun oinarrizko bakarra. Gure bideko gertaera, neke eta itxaropenak bere gain hartuz laguntzen digun bide laguna. Gure artean jarri du bere etxola. Guzti hori dakigulako ekiten diogu guk Jesusen bideari. Ekin dezaiogun Jesusen deiari kantatuz, zutik jarrita. Oi Betlehem, etorri da zure garaia. Oi Betlehem, ongi baitu distiratzen, zugandik heldu den argiak betetzeitu bazter guztiak. Oi Betlehem, oi Betlehem, hartzaiekin nator gaur zugana Mesias, hartzaiekin. Haiek eginan nahi dutekin, adoratzen zaitut egiaz, eta maite bihotz guztiaz. Hartzaiekin, Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jauna, aitak esan digun maitasunezko hitza hemen dago gure artean. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Eguberriko festaburu handien barnean, gaur igandea ospatzera etorri gara, besterik gabe. Hasteko elkarturi gorez dezagun aita, gorez dezagun gu salbatzeko gizon egin den semea. Eserita abestuko dugu aitza. Aitza zerubetan jangoikoari, Aitza zurin jauna, ta eskerrak zuri. eta bakia lurrean haren gogoko gizonei, aina hundita eder zaitugulako, gora zu, bedeinkatua zu, gorespen zuri auspezagur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zenuko
jauna jainkoaren bildoz, aitaren seme. Zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Zuken zenduzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarriri zaudezu, erruki jauna. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa, Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aitza zuri jauna, ta eskerrak zuri. Egin dezagun otoitz. Jainko aita ona, fededunen argia, bete ezazu mundu osoa zeure aintzaz, eta argi distiratsu horrek eraman ditzala herrialde guztiak zu ezagutzera. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Egiaz jakintsuek, euren esperientziatik eta hausnarketetatik egiten diote bideari. Jakinduria horretatik, jainko kreatzaileaz eta salbatzaileaz hitz egiten zuten, jainkoaren mezulariak, hala esaten digu Siraken liburuak. La sabiduría habita en medio del pueblo elegido y es la revelación de Dios como Creador y Salvador lo que nos hace volver en alabanza a su fuente natural. Escuchemos del libro de Sirac. Siraken liburutik. Jakinduriak bere burua goresten du, bere herriaren erdian aintzaz betetzen da. Goi-goikoaren batzarrean ahoa irekitzen du, eta haren ahalmenaren aurrean aintzaz betetzen da. Bere herriaren erdian goratzen dute eta santuen batzar osoan miresten. Aukeratuen taldeek gorespenak ematen dizkiote eta bedeinkatua izango da bedeinkatuen artean. Orduan, guztien egileak agindu zidan, sortu ninduenak etxola eraiki zidan eta esan. Bizi zaitez Jakoben herrian eta izan bedi Israel zure ondare. Hasieran gizaldiak baino lehenago sortu ninduen, eta inoiz ere ez dut amairik izango. Etxola santuan, haren aurrean egin du zerbitzu, eta horrela Sion mendian finkatu naiz. Hiri maitean eman ditzatzeden, eta Jerusalenen dago nire agintaritza. Izen handiko herrian bota ditut sustraiak, jaunaren sailean, haren ondarean. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. itza haragi egin zaigu, bizilekua
zeure jainkoa Zion, zure ate morroioak sendotu bai ditu, eta seme alabak zure baitan bedenkatu. Itza haraki ekin zaigu, bizilekua gure gandu. Zeure lurraldera bakea ekarri ditzu, garirik onenaz asetzen zaitu. Hark bere hitza lurrera bidali, eta harin lehiatzen da bere helburura. Itza haraki ekin zaigu, bizilekua gure gandu. Eliza ez da kristauek asmatutako erakunde bat. Betikotasunetik Jainkoak asmatu zuen egitasmo baizik. Hala esaten die San Paulok Efesotarrei. Es inútil crear y organizar una comunidad eclesial sin partir de la conexión sobrenatural con Dios. Nos predestinó a ser hijos adoptivos suyos por Jesucristo. Escuchemos del libro de San Pablo. San Paulo apostoloak Efesoarrei egindako gutunetik. Bedenkatua izan bedi jainkoa, Jesu Kristo gure jaunaren aita, zeruan, Kristoren bitartez, espirituaren era guztietako ondasunez bedenkatu gaituen. Kristogan aukeratu gintuen, mundua sortu baino lehen, santu eta errugabe izan gaitezen beraren aurrean maitasunez. Bere onginaiak eraginda, aurrez zuen erabakia, Jesu Kristoren bitartez gu seme-alabatzat hartzea. Bere seme maiteagan eskuzabal eman digun doain zoragarria, gorespen kantu bihur dadin berarentzat. Jesus jaunagan duzuen sinistearen eta fededun guztienganako duzuen maitasunaren berri jakinik, etengabe ari nahi zuengatik eskerrak ematen, neure autoritzetan zuetaz oroituz. Jesu Kristo gure jaunaren jainkoak, aintzaren aitak, eman dizaizuela espirituaren jakinduria eta goi argia, bera ezagutzeko. Argi ditzala zuen barruko begiak, jakin dezazuen, zer itxarotera dei egin dizuen, eta zein aberatsa den fededunentzat oinordekotzan prestatu bat duen aintza. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Jainkoak gizonari egin dion, erabateko azken hitza da Jesus. Hitz xalo eta lagunurkoarekiko bildua eta erakarria dagoelako. Gizarte ibiltari eta erromesaren etxolan gelditu baita. Hitza haragi egin zen eta gure artean jarri zuen bizilekua. Berri pozgarri hau entzun nahi diogu Jesusi. Horregatik zutik jartzen gera, onartzeko Jesusen adierazpena. Kanta dezagun denok
Aleluia. Aintzat zuri, Kristo. Aintzat zuri, sinetxia izan baitzara munduan. Jauna zuekin Eta zure espirituaren Jesu Kristoren evangelioa San Joanen liburutik Aintzat zuri, jauna. Hasieran bazen hitza, eta hitza jaungoikoarekin zen, eta jaungoiko zen hitza. Hitz hau hasieran jaungoikoarekin zen. Dena hitzaren bidez egina da, eta egindakoetan ez da ezer uragabe eginik. Harengan zen bizia, eta bizia gizakien argia zen. Argiak ilunbetan argi egiten du, baina ilunak ura ez zuen onartu. Munduan zegoen, eta mundua haren bidez egina da, baina munduak ez zuen ezagutu. Bereetara etorri zen, eta bereek ez zuten onartu. Onartu zuten guztiei berriz jaungoikoaren seme alaba izateko eskubidea eman zien, haren izenean sinesten badute. Hauek ez dira odoletik sortu, ez haragiaren nahieratik, ez da gizonaren nahieratik ere, jaungoikoaren gandik baizik. Eta hitza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Eta geuk ikusi dugu haren aintza, aitaren seme bakarrari dagokion aintza, graziaz eta egiaz betea. Jaunak esana Arantzazuzale maiteok. Belengo kontakizunaren aldean
Oso bestelakoa da Joanek ekartzen digun hau. Han, Jesus baserri edo hartzai munduan jaiotzen dela azaltzen zaigu, ahul, pobre, xamur, zerua eta lurra bat eginda. Orain irakurri dugun evangelioak ideien mundura eramaten gaitu, hitza eta jainkoa, hitza eta kreazioa, hitza eta bizia, hitza eta argia, hitza eta haragitzea, gizon egitea, gure arteko bizi lagun egitea. Hitza haragi egin zen eta gure artean jarri zuen bizilekoa eta ikusi dugu haren haintza. Jesusek erakutsi digu jainkoa nor den. Orain aurño, geroxeago mutiko eta gazte, predikari eta honegiteari emana. Ez da galdu ezin ulertuzko definizio zorronetan. Eguneroko bizitzaz, familia batean, lagunarte batean, gizaingurune batean, bere hitzez eta egintzez, erantzukizunez eta leialtasunez, bizia denen alde emanez, Jainko Aitaren berri eman digu. Eta zoriontasunerako bidea ireki, Espiritu Santuak eraginik. Jainkoa ez du inork inoiz ikusi, Aitaren altzoan dagoenak ezagutarazi digu. Jesus etzen hitza bakarrik, etzen ideia batzuk, etzen doktrina, etzen zerbait astratua, lainuetako izakia ez. Jesusena bizi bat zen, gorputz egina, herriaren historian partaide, garai eta lurralde batekoa. Jainkoaren hitza haragi egin zen eta gure artean jarri zuen egoitza bizilekoa. Bai irudi politaz da. Gure artean oihalten da zabaltzearena. Pobren lekuan jarria, nomaden espirituaz jantzia, bizileku gaben zakoa bizkarrean. Gaur hemen, biharan, etzi euskalonon. Azkenean, Jesus gizakiaren bide lagun egina. Gure ispilu da, Jesus. Gauden lekuari eta uneari dagokioneran, jainkoaren naia egin, testigu izan, eta honela argi izan gure artean, esperantza sortu, bizia lagundu, zorion bidea ibili. Baina evangelioak drama baten berri ere eman digu. Bereen gana etorri zen eta bereek ez zuten onartu. Askok ez dute ezagutzen Jesus munduaren argi bezala, ez da izenez kristau direnek ere. Beren doktrina eta irizpidetan tematu dira, beren astraziotan zurrundu, beren baitako argiek ez die utzi gau oskarbiko izar apala ikusten. Guk badakigulako, eta ez dugu zer ikasirik, egoismoagatik, handinaiagatik, botere gozeagatik, ondasun irrikarengatik, Jesusek dakarren argirik gabe gelditzen da asko. Argiak ilunpean argi egiten du, baina ilunpeak ez zuen onartu, munduak ez zuen ezagutu. Jesus ez da etorri jende privilegiatu batzuentzat, herri guztiarentzat etorri da Jesus. Sentsibilitate eta bizimodu guztientzat, eta bereziki jende xume eta txikientzat. Bere inkatua zuaita. Gauza hauek jakitsuei eta eskutatu eta jende xumei erakutsi dizkiezulako. Bai aita, alaxe nahi izan baituzu. Denek ulertzeko eran hitz egin zigun Jesusek, paraboladoipuin bidez eta ez liburuetan irakurtzen dutenen eran, ez beldur izan,
esan zitzaien artzainei, berri on bat akarkizuet herri guztiarentzat. Agian guk komplikatu egiten dugu, dagoenari punta atera naiz bezala. Jesusek jainkoa aita du. Ez zaio besterik interesatzen. Ez da galtzen nola izan daiteken hori senide garela baizik. Eta elkar maite behar dugula, eta senide bezala zaindu. Eukaristia, eguneroko ogia eta arnoa utzi dizkigu, berarekin gogoratu eta berak egin duena egiteko eskatuz, gehiagoko esplikazioetan sartu gabe. Guk, Jesus munduaren ardi bezala onartu nahi dugu, bizitzako ardi, eta Jesus eguneroko bidelagun hartu dugu. Gure ingurukoei inbidia emateko eran bizi beharko genuke, elkarren zerbitzuan, begirunez, onbidean. Bigarren irakurgaiak esan digunez, Jesu Kristo gure jaunaren aitak eman diezagula goi argia, Espiritu Santua, maitasunean eta itxaropenean bizitzeko. Jesus bidelagun dugula. Aitor dezagun orain gure sinesmena. Sinesten alduzue jainko aita alguztiduna zerulurren egilea. Sinesten alduzue are seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Bettina gandi jaioa, oinatzetan hila eta obiratua, hilen artetik biztua, eta aitaren eskuin aldean jarriri dagoena. Sinesten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesu Kristo gure jaunaren aitak gorde gaitzala aitortu dugu fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Haragi egiten jainkoaren hitza kontemplatu dugu patxadan. Orain, otoitzez erantzun behar diogu bizia ematen digun jaunari. Gizadi osoaren alde eskarezagun. Entzun jauna gure eskaria. Entzun jauna gure eskaria. Elizaren alde, hainbeste hitz hutsen artean, bizia ematen duen hitza adieraz dezan, bere testigantzaz berri ona hotseginez. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna gure eskaria. Gure herriaren alde, gerran sartuta dauden herrien alde. Venezuelaren alde, jainkoak agertu digun maitasun horretan oinarriturik, aurrera pauso nabarmenak eman dizagun bakezko eta justiziazko gizartea eratzen. Eskadezaiogun jaunari, entzun jauna
gure esaria. Beste herrietatik gure artera etorri direnen alde. Bihotz handiz onar dizagun, horiengan eta batez ere behar zuenengan, Jainkoak bisitatzen gaituela jakinik. Eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Gu guztion alde, gaurko ospaketak fedea sakontzera eragin diezagun, gero besteekin batean gizarte berria eraikitzen saiatzeko. eska dezaiogun jaunari, Entzun jauna gure eskaria. Entzun aita zure herriaren erreguak, eta emaguzu zure seme alaba eta elkarren senide bezala bizitzeko behar dugun indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren opari hau Jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Sagara itzazu, aita doain hauek, zure seme bakarraren jaiotzaz. Honetan erakusten baitiguzu egiaren bidea, eta honetan agintzen zeruetako erreinuko bizia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza, Jaunak aldazkagu. eskerra jaungoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea aita guzti santu. Gizon egin den hitzaren misterioan, zure aintzaren argi berria sortu da gure bihotzetan. Eta orain, jainkoa agerian ezagutzen dugularik, berak garamatza ageri ez direnak maitatzera. Horregatik, aingeru eta santuekin zure aintzari gorazarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zero lurrak beterik dazka zure dizika. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi hartu hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazu eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Afalondoan berdin karitza harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren karitza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hileta biztu zera launa, zu berriz etorri arte, aldeko hau berriko ona. Horregatik, aita, zure semearen eriotza tapiztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren karitza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango guan, jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza. Gaur hemen bildurik, Maria Birjinak munduari salbatzailea ekarri zioneko egun santua ospatzen ari den eliza. Eramazu maitasun osora. Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gozainarekin, eta Eliz zerbitzari guztiekin batean. Era berean izango goan, jauna, bizteko itxaropenean joan diren gure senideak,
eta hildako guztiak ere, har itzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren, gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Mariarekin, haren senar Jose Santuarekin, Asisko, Frantzisko eta Klara Santuekin, eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zurik Jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur, egun honetako ogia, bankatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu guztien taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik, emaguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen. Testualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta eta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, Jainko indartsua eta errege bakegilea, zu jaio zinenean, aingeruek bakearen berri ona zabaldu zuten munduan. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari bakea, eman batasuna, errege bizibaitzara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituaren. Emaiogun bakea elkarri. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu ondoko pekatua. Hitza haragi egin zen eta gure artean jarri zuen bizilekua. Zorionekoa jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nire etxean sartzeko, baina esazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Kristoren gorputza eta odola. Amen. Jauna gure jainkoa, bedeinkatua zu, zeru lurren egile, bedeinkatua zu, guztien salbatzaile, bedeinkatua zu, gure jabezarata, bedeinkatua zu, gure jabezarata, bedeinkatua zu. Jesus jainko semea, Bedeinkatua zu, gure gatik hil zara, bedeinkatua zu, aitak biztu zaituta, bedeinkatua zu, gure artean zaude, bedeinkatua zu, gure artean zaude, bedeinkatua zu. Espiritu Santua, Bedeinkatua zu, bizian bizigarri, bedeinkatua zu, poze maile bikaina, bedeinkatua zu, malkoetan pozgarri, bedeinkatua zu, malkoetan pozgarri, bedeinkatua zu. Egin dezagun otoitz. Jainko gure jauna, apalki eskatzen dizugu, sakramentu honen indarrak garbi gaitzala geure grinatxarretatik eta bete ditzala gure asmo zuzenak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jakinduriaren banketea ospatzen dugu Eukaristian. Gure janari eta gure bizia den jainkoaren hitz santua jaten dugu. Gure ogia hartzen du Jesusek eta bera ematen zaigu ogi. Bizitzako gertaeretan ikusi eta aurkitu behar dugu jainkoaren ibilketa. Horrela sortuko zaigu pozez biziaraziko gaituen itxaropena. Beste bat arte, nahi duzuen arte. Agur. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. ereika
itzala jainko guztizonak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Amen. Oazen